eta ongi etorri hitzetik hortzeraren lehiaketara. Jolasteko prest daude? Ez naiz ni jolasetan oso ona, baina ez badago beste erremediorik. Arekin, maiztasun finkoa duen argitalpen idatzia. Maiztasun jakina, arekin, aldizkaria. Bai! Berekin, euskaraz improvisatzen duen pertsona, aldi berean da abeslaria eta bat-bateko olerkaria. Ze programatan gauden ikusita, bertsolari izango da noski. Bai! B eta A ditu, bertsozaleek sutsuki jarraitzen duten hedabidea. Hitzetik hortzera! Ez, bertsozaleek jarraitzen duten hedabidea bertsolari aldizkaria da. Eta utzi asmatzen, gaur horri buruzko programa egingo duzue. Bertsolari aldizkaria, bertsolaritzari buruzko euskarazko hedabidea da, tematikoa, espezializatua eta nazionala. 1981an sortu zen eta gaur Beñat Jatxenbarek aldizkariaren koordinatzailearekin hitz egingo dugu. Bertsolari aldizkaria, 35. urteurrena eta sortu berri duten bideo podcastari buruz ere arituko gara hizketan. Astero bezala, bi bertso saio ditugu zuentzat Lezamako ez da kasualitatea saioko bertsoaldiak eta Mendaroko motxaila eguneko jaialdikoak. Hauxe da bertsolari aldizkariaren 35. urteurreneko hitzetik hortzera. Mendarokoa beti da saio txukuna, arintzeko ostiral gau baten astuna, onena ematea da gure ituna, izan nahiko genuke mostoko azeituna, zuen asteburuko momentu kutxuna. Mila 1981an sortu zuen bertsolari aldizkaria Joxean Agirre kazetariak. 35. urteurrena du aurten. Eta gaur egun Beñat Jatxenbarek da aldizkariaren koordinatzailea. Bertsolari aldizkariaren lanez, ABD bertsolaritzaren alfabetoa bideo podcastari buruz, eta aldizkariak dituen gaur egungo erronkez arituko gara besteak beste Beñatekin. 35 urte ez direlako urtero betetzen. Beñat, zu nontzinen duela 35 urte? Haman magalen, pentsatzen dut. Eta zutik oztozta. 35 urte bete ditu bertsolari aldizkariak, zein da bertsolari aldizkariaren sekretua? Nire iruditzaiana beti eskaini dola balio erantxin bat. Hasieran igual egoskorkeri batetik sortu zen, baina nik uste bazeukela bizio bat, ikuspegi bat, eta eskaini zola bere garaien etzeon zerbait, eta gero urte gaurrea inala aldatu da, baina beti saiatuz balio erantxin bat edo zerbait gehiago eskaintzen. Aldizkari esan dut, baina gaur egun, 2026an, ez genuke esango aldizkaria bakarrik denik bertsolari. Hori da, papereko euskarriz gain, badagolako webgunen eskaintza oso bat, garai baten igual, baizala paperan isla bat, baina gaur egun webgunek badauke bere eskaintza propioa eta bertan aurkitu daizkegu blogari komunidadea, albistek, podcastak eta abar propio hortako sortutako. Jarraitezen bertsolari aldizkariak eskaintzen duen guzti horri begira. Amets, aurten ere, hemen dator korrika eta urtero bezala furgonetak idatzea tokatu zaizu. Gaurkoan, Goizu eta aldean hortzoazte, maldan gora, eta hor non ikusten duzun, lekuko hartu berri duela, zure irakasle izan zen Andoni. Kontua da, irakasle horiek ez zizula batere erresa jarri zure ikasle bizitza. Ederki sufritu zenuen. Aizen bat aditz trinko eta ni mukizu, bapo sufritu nuen ederki dakizu, orain zeuk lekukoa txoferra abisu, sartu kinta aurrera eman martxa aizu, aditz taulak ahotik irtengo zaizkizu, aditz taulak ahotik irtengo zaizkizu.
Horrelakorik enun txoferra espero, ezagutu zaitut bai hori argi bego. Nik astindu arazi nizkizun bi ego, ipini ondorenean 3-4-0, ta ona irten zera estututa gero. Ta ona irten zera estututa gero. Laister izango zara itzalaren bazter, goizu eta etzaigu iritsiko laister. Nork nori norkta aiola edo zer, zu sufriarazten ni hartzen nabil plazer. Nork nori badakigu pentsatzen ainaiz zer, nork nori badakigu pentsatzen ainaiz zer. Garai batean zinen nere mutikoa, ez zirudien arren begi-begikoa. Orain gera gaitezen hau da betikoa, ni zuzen jarriko naiz neretzat nahikoa, eta zuk eman buelta perifrastikoa. Eta zuk eman buelta perifrastikoa. Euskal Herriai buelta ematen saiatu, korrikaren mapa hori otoi gogoratu. Zuri begira kantu zar bat ahoratu, atarratzen zinena zu zitroin doratu, azkenerako baietz hilda bilboratu. Azkenerako baietz hilda bilboratu. Furgonetako hori tira eta tira, burlaizez hemen gizon zarrari begira. Basakabira enaiz iritsiko dida, ta enaiz iritsiko leitzako azpira. Hemen buelta eman da noan Hernanira. Hemen buelta eman da noan Hernanira. Lagunak zarete, eta elkarrekin bizitzeko ilusioa zenuten, eta bakarrik bizitzeko dirurik ez, orduan erabaki zenuten elkarrekin bizitzea. Eta lokatu duzue etxe bat herrian, nahiko merke jartzen zuen bizitzera sartzeko, dena zegoela ohea, armairuak, kuadroak. Heldu zareteara, eta dirudienagatik bikote nagusi bat urte luzez etxe hartan bizia, eta dena dagoan, mantak, armairuak, dena dagoan. Eta hasi zarete garbiketa egiten, eta zuk aiza hartu duzu poltsa bat, eta esan duzu, guzti hau kanpora, ez? Eta Maianek, baina hau nola botako dugu? Baina hori, ze polita. Eta horrela pasa duzu egoiza, zuk aiza poltsa bat hartuta, eta Maiane denari kariño hartuta. Momentua itxoiten 2 urte eta piku, etxetxo bat bilatzen baikara aritu. Mantazar bat orain dut sofatik mugitu, eta esan didazu gelditu. Polita bada baina 10 zulo ditu.
polita bada baina 10 zulo ditu. Baina nola dituen horren bertze urte, mantari buruz ere hainbertze apunte, ta sinismenak ditu hainbertze bertute, Jesu Kristo hil hori harturik arkupe, gurutze horren azpian lo egin nahi nuke. Gurutze horren azpian lo egin nahi nuke. Oin maian ez zer duzu, zuk ze fede krisi, hobeto ate hori betirako itxi. Bakoitzak bere gustu da bere iritzi, baina nik ez dut gura onaino iritsi. Ta bigarren eskuko denda baten bizi, ta bigarren eskuko denda baten bizi. Ez pentsatu horrela egiterik hanka, jarri nahiko nizuke oraindik ataka. Nere gelatik hasi ta hortik tiraka, etxerdia moderno ta bertzeak karka. Sukaldea ta sala, ordea atalka. Sukaldea ta sala, ordea atalka. Bueno, adostasuna denez gure meta, aurkitu behar dugu nolabait oreka. Palo santoa pasa behar dut tarteka, kendu nahi dut papera, pintatu pareta. Apur bat rollo txarra ematen dit eta, apur bat rollo txarra ematen dit eta. Bani hasia nauzu jada maite mintzen, ta desira ari zait haunditzen. Barne egon ezina, hain naiz entenditzen, ja Maria ta dena hasi naiz aditzen. Bertze garai batean jaio behar nintzen, bertze garai batean jaio behar nintzen. Baina bertsolari aldizkariaren ale zaharrak eskutan hartzen dituzunean, zer datorkizu burura? Zoro baten ideia zoragarri bat. Ustete, ez zeuzkela momentu hortan Joseanek baldintza danak haizea bere alde, eta hala ere erabakizola zerbait ateratzea, eta zerbait hori izan zela bere momentun bertso mundu bai ekarpen oso polit eta berezi bat. Eta ikusten dut maitasuna handi zeindako lan bat, ez? Eta izugarrizko balioa ikusten diot alde horretatik, eta baita edukin aldetik, enoski. Eta orain, ale berri bat eskutan hartzen duzularik, ze sentitzen duzu? Kakotxa harten nire ume txiki bat balitzu ez dela. Azkenen hilabete pasatzen dute sukalde lan baten
hori prestatzeko eta aldizkari horren zati asko hartzen ere gain, da lantaldea horre biltzen gara bueltaka, eta ja imprentatik jasotzen deanen ja askotan papel usai horrekin imprentan eta azken emaitza hori ikusten dutenen, pozten nagoen sentsazio bat. Erraza da bertsolaritzaren alde desberdinei ertzak topatzea? Nik uste dut bai beti exigitzen duela erreakzioan lan bat eta bueltak ematea gauzei, baina iruditzen zait baietz esan daitekela, bai. Ze bada ertz mordoa dauzkan gaia eta helduleku pilo bat eta horren seinale izaten da normalean ez garela gai faltan izaten hurrengo aldizkaria prestatzeko kontrakoa egon behar izaten gara erabakitzen zer atera eta zer ez. Ze ekarpen egiten dio bertsolari aldizkariak bertsogintzari? Nik uste dut, kazetaritza molde ezberdin bat egon dela eta gero baita ere noski ez dena egon gaurkotasunak baldintzatua, ez? Hiruhilabetekaria izatean, gauzak patxadaz eta mimo handiz egiten dira, gero naiz eta lantalde finko bat egon, gaiaren arabera beti bilatzen dugu hori gure iritziz hobekien landu dezaken pertsona, orduan sinadurak ere asko aldatzen dira, eta nik uste dut horrek ere asko aberazten duela, ez? Eta beti saiatzen gara gai bakoitzari merezi duen sakontasuna ematen eta irakurlearentzako interesgarria izan daiteken zerbait. Bertsolari aldizkaria bada bertsolaritzaren garaiko historia kontatzen duen aldizkaria ere. Bai, hori da, nik uste dut 81tik hona aleak errepasatzen baldin bazoaz, bai ikusten duzula bertso munduaren evoluzioa eta garaian garaiko gertakizunak, pertsonaiak, eta bai, nik askok esan izan du didate ere ikerketak egiterakoan edo erabili dutela artxibo gisa, dokumentatzeko artxibo gisa. Badaude gai asko edo aldizkari asko ere urteak pasata gero irakurtzen dituzunean, oraindik ere mamia badutenak, bai. Alaia eta Julio, Mendaroko bi senyora zerate. Bai? Zerua motzaien aterpe bertso saioa, ETBek grabatuko zuela entzun zenuten, eta derrepente hurrengo gunean, sarrerak erosi eta pelukeizako txandi hartu zenuten. Bai, Leire Sastredizan ere, konjunto politx bat erosi zenuten, eta horre etorri zate gaur pinta-pinta inda, eta lehenengo filan jarri zate. Saio aurrera dize, eta ETBko kamariak ez zaitxue baten foka bondik. Behin gozatera nahi dut, pantaila handi baten, nire gala honenak guapa eramaten, denak ibil daitezen, aibeira esaten, saio tostoi luze hau zaila da jasaten, egin ez dula fuerte enfoka zaitzaten, egin ez dula fuerte enfoka zaitzaten. Ileta jantzi berri aize pasa dizo, bersolariak dabiltz arre eta iso. Orain bersoa bota eta orain iso, kamara ez da jartzen ordea guriso. Barka ez dula daukat, kamara kaixo. Barka ez dula daukat, kamara kaixo. Baina enfokatzea ez dago hain merke, naizta egin ez dula edo barre fuerte. Saioa amaitzear dago epez epe, tani hemen hain guapa hain sorbaldatente.
bertso bat kantatzera ere igo naiteke. Bertso bat kantatzera ere igo naiteke. Izateko famosa eta lagun minen, hau zen gure aukera norketzun jakinen. San Marcos ta San Pablo ta orduko latinen, naiz ez ginen gu lagunez ama birjinen. Lehen meza santuan ateratzen ginen, lehen meza santuan ateratzen ginen. Niri horrek sortzen dit nahiko ernegu, ta aldiz plaza hontan hain gaude ernegu. Ustez izango zena pantailako zeru, azken intentotxo bat egin dezakegu. Mareatzera noa, erortzean heldu, mareatzera noa, erortzean heldu. Keba hartu behar dizut, nik bazpare aurre, orain arte ez digu grabatu ezerre. Argatik gu sumindu, argatik gu erre, enfokatu egin gaitu, beraz goratzarre. Jarri bizkarra tente eta egin parre. Jarri bizkarra tente eta egin parre. Zuk ez zenuke jakingo ondo zure burua definitzen, baina zure burua salbatzearren askotan esan dizut asko maite duzula. Eta kontua da hori praktikan izan dela harreman batetik bestera egin duzula salto beti. Harreman afektibo bat amaitu orduko edo bikote harreman monogamo bat amaitu orduko, amaitzerako beste bat lotuta zenuen eta beste batean sartzen zinen. Eta horrela joan dira urteak eta urteak. Eta beti izan dira beste batzuk, eta beti izan da desioa harremanetik kanpo. Baina beti harremanetan, eta beti harreman monogamoetan, eta beti fideltasuna, promesa. Eta esate zenuen, oraingoarekin bai. Oraingoarekin desberdina izango da. Eta iritsi da, oraingoa heldu da oraingoa, eta ari zan desberdina izaten harik eta burua hasi zaizun berriro beste leiho batzuk irekitzen. Beti izan naiz, hain jostaria, ta hori ez dugu kalte. Baina tamalez, harremanetan, lotu ditut milakate. Bata beste bat eta sekula, ez neukanez aski bake. Batekin buka, orduko beste, norbait neukan hor aparte. Monogamian ondo lotu nahi, ai baina zenbat atake. Kate horretan lotzen nituen, ni neu galtzen nintzen arte. Ta oraingoan topa dudanak, noski badauka aski zen, baina tarteka esaten diot, igual aurretik aski zen. Eta berriro bukatuko dut, bai bera eta bai ni mintzen.
ai baina nola gure barruan sarri ez dugun agintzen. Igual garaia da onartzeko neure izan, neure izen, ta igual saltzen duten moldetan ez naiz ederki kabitzen. Aldizkaria bera idazten hastearen aurretik gaiak erabaki behar dira. Nola erabakitzen duzue ze gai landu aldizkari bakoitzean? Bueno, guk baditugu nolabait esateko bi marko nagusi edo aldizkarian, batetik erreakzio batzordea gaude, modu iraunkorrean elkartzen garenak eta hor 3 lagun gaude. Unai Gaztelumendi, Antxoka Agirre eta Neroni. Eta hiru orok bai joaten garela, urtean zehar kontuak antolatzen, erabakiak hartzen, eta gero bada urte hasieran egiten dugun erredakzio batzorde zabal bat aldizkariko kolaboratzaileekin, bai idazten dutenekin edo aldizkariaren gertuko jende bat elkartzen dugu urtean behin. Berriketaldi bat egiteko, iazko urtea baloratzeko eta hurrengo urtera begira ze ideia nagusi landu daitezken eztabaidatzeko. Aldizkariaren inguruko jendea aipatu duzu eta kolaboratzaileen artean daude bertsolari gazteak ere. Atxikimendu hori garrantzitsu izango da. Bai, noski, nik uste dut aldizkarian beti egon dela adin guztietako jendea, baina bai saiatzen garela pixkat orokorrean aldugun neurrian, ez dakit beti asmatuko dugu, baina bertso munduaren isla bat izaten, ez? Eta hor, bertsolari gazteak ere presente daude, noski. Azkenean, haiek zeri buruz hitz egiten duten, haiek non jartzen duten azpimarra, nik uste dut hori dela garrantzitsuena, haien belaunaldiko bertsolari eta bertsozalei interesatzaizkien gaien inguruan entzun da eztabaidatzeko. Badago, lantzeko duzuen gairik edo landu ez duzuenik? Makina bat, pentsa nik uste dut, beste 35 urtetarako lain badaudela oraindik ganbaran lantzeko. Bueno, dano dakigun bezala, pasaden igandean martxoak 8 izan zen, bezperan, egunean bertan eta biharamunean aldarrikapen eta hausnarketa ugari entzun ahal izan genituen. Astebete baino gutxio pasaden hontan, martxoaren 8aren oihartzuna gero eta baxuagoa da. Horregatik alaia, esaiguzu, zure ustez, martxoaren 8ko eguna historia birtualizateko zertan lan egin beharko genuken gizartean, ez? Eta bide batez, martxoak 8ko eguna ospatzea beharrezkoa ez den mundu bat, nolakoa izan beharko litzateken. Martxoa nola emakumeon, agenda ondo ustia, leiken pentsatzen dutet eta guk gugan dugu angustia. Hilketa hirukoitz irain mehatxu edo begipe bustia. Naizta garaiak aldatu diren, ez aldatu argazkia. Eta galtzear gaude berriro, lortu genuen guztia. Lortu genuen guztia. Eskuinak ere prestatua du, atzera pausu zerrenda, berriz errudun bihurtu dadin, gauek ordua zein prenda.
baina ezin da aldatzen hasi behin landutako agenda. Ñabardura bat egin nahi nuke ta egitea gomenda. Martxoak 8 ez da ospatzen, antolatu egiten da. Antolatu egiten da. Aizazuk alaba bi dituzu. Alaba bi. Josune eta Maiane. Eta zuzara emakume bat badakiesna zer den bizitzan izatea pertsona dezente bat. Zer den tajuzko pertsona bat. Norbaitek esango luke behar bada zaela emakume konservadore bat. Ez zaizu inoiz falta izan dirua eta morala. Eta izan dituzu alaba bi eta ezi izan dituzu zure ustez patxadazko baloreetan. Izan zenuen Josune, eta Josune bazirudien izango zela zu bezalakoa, baina gero dibortziatu egin zen. Eta gero badago Maiane. Maiane zure alaba delako, bestela elitzateke zure alaba. Maiane beti izan da denari kontra egitekoa, denari kanpo egitekoa. Baina adinean aurrera zoaz aiza eta erabaki egin behar duzu zure diruak eta zure gauzak nori utzi. Etxe handi bat, piztina, txakurra, beraneoko etxea. Alaba biak bildu dituzu gaur eta esan diezu, beste inori ez diot utzi nahi eta zuetako bati, baina defenda ezazue mesedez, izango zaretela patxadazko pertsonak. Bueno, alaba, esan berriro, ez zara dibortziatuko. Naiz eta horri hasieran egin, nahi nionik ama uko. Etxe hontarako bi ume eta gizona duzu lortuko. Agian ez dut gizonarekin zuk adina guantatuko. Ta zuk Maianen ezkontzarako balduzu esperantzarik. Ama ezkontza abolitzea horixe nahiko nukenik. Ta nola bizi etxe handiontan zeu bakarrik inor barik. 11 pixu eginen ditut etxe handi bakarretik. Ta zuk ze asmo duzu diruakin bazure bizitzarako. Dibortziau arren nik ekarriko ditut ama ume asko. Egia esan mundu honetara ez letortzke pape txarto. Gero piztina handi bat behar dut neure buruarentzako. 11 pixu gutxienez saldu ta gero espekulatu. Kooperatiba handi bat egin nahi nuke berez
zaldakizu gauza hoiek beti oi dutela frakasatu. Etorkizuna horretan dago, gizartea begiratu. Zu desastre bat, baina igual hobe, zure aizpa baino deskartez. Bai nire aizpa egia esan, pijipi bat dugu berez. Zuk zerbait ondo egin ote nahi, alduzu kasualitatez. Nahi duzuna egin gure aitari, ez utzi ezer mesedez. Beti familia abolituta, orain nire dirua nahi. Nola nahi duzu dirurik gabe, ama bizitzea lasai. Lan egin gabe ta diruarekin, horrela bai pijipi guai. Zu ere hiltzen hasi naiteke, baina enaiz hortako gai. Beñat, eta zer da ABD bertsolaritzaren alfabetoa? Gu bagen biltzan bideo podcast bat egiteko asmoz. Aurten bagenuen asmoa pixkat horrelako edukiren bat egiteko, baina ez genuen bereziki garbi zer. Eta orduan Ane Zuazu Bizkar ere bada erredakzio batzordeko kide, eta orduan berak ekarri zuen, berak proposatu zigun ideia. Eta bertan egiten duguna da, atal bakoitza letra bada, eta orduan letra horrekin hasten den bertsolaritzarekin lotutako kontzeptu bat lantzen dugu, gonbidatu batekin. Askotan bertsolariei egite zaizkien elkarrizketa asko edabidetan txapelketaren kontestuan egiten direla, eta lehia testu inguru batean, eta gero askotan luzerari dagokionez edabidek dauzkaten beharrei mugatuak egoten direla, eta gero bestetik agian edabide generalistentzako badira igual espezifiko egiak diren gaiak lantzen ez direnak, baina hori bertsolari eta bertsozalen artean badirenak interesekoak, eta orduan hori landu nahi genuen. Eta nortzuk osatzen dute lan taldea? Mikele Arizkorreta da aurkezlea, bera aktore lanetan eta aritutakoa da, gidoilaria Ane Zuazu Bizkar da. Unai Gaztelumendi estenaratzeaz arduratu da, eta zuzeu edabideko adiskideak grabaketaz arduratzen dira. Neroni ere grabatzen egoten naiz, eta gero edizio lanak egiten ditugu. Eta zein dira landuko dituzuen gaiak, gonbidatuak aurreratzerik bai? Bai, oraingoz A eta B atalak grabatu ditugu, eta A ahotsa izan da. Eta bertan gonbidatua Maialen Arzaius izan zen. Eta B atala berandu izango da. Hau da, bertso mundura kakotxartean berandu sartu den jendea. Halakorik esaterik badago, baina inoiz ez da berandu, baina baia 27
urterekin edo bertso munduan sartuen jendea, eta bertan Andoni Rekondo elkarrizketatu dugu. Gure asmoa da, hilean behin, atal bat publikatzea udan oporrak hartuta. Hitzetik hortzeran, gure hizkia K izango litzateke, kutxuna, eta gonbidatu guztiei galdetzen diegu zein den beren bertsoaldi kutxuna. Zurea zein da bainat? Bat aukeratzekotan, burua etortek zaiana da, justu noiz izan zen ez dakit, baino bai aian izan zala, eta Angel Mari Peñagarikano gaie jartzen, eta egaina eta txapi zeren kantun. Eta orduan, jarri ziren gai bezala, atzen zeuzkienak arrauntalden sartu hartziela eta ber balekok ziren edo ez. Eta generalen, ofizio hori oso politia iruditu zitzaidan, baina badau momentu bat txapik ametsi abesten diona, eta bai, niretzako hori oso bertsoaldi kutxunea. Ongi iruditzen bazaizu, entzun egingo dugu. Badakit hemen, orain ere, pixkat kirolekin segituko dugu, Orio zale asko zaudetela, badakit. Eta oriotarrak eta aiarrak, Orion elkartzen diranean, oriotarra beti, Orio gaina bandera inork ez atera. Eta aiarren erantzune, baina aiarri gabe sekula ez. Aiarri gabe sekula ez Orio banderek. Bueno, hemen ditugu, bi oriotarrak, entrenatzaileak, biak entrenatzaileak dira, Orioko traineruan, arraunlari behar dituzte, hemen atzean, arraunlariak, eta gainera, egainak ekarri ditu arraunlari horiek. Egainak, hoien alde dana ona ikusten du. Arraunerako, horiek sekulako arraunlariak izan daitezkela. Ikerrega alderantziz, dana txarra, horiek izin daizkela arraunlariak izan. Orduan, bi entrenatzaileen arteko, elkarrizketa zipotz hau, oain emango duzue. Eta laugarren kandiditoaz, zerbait nahi nuke abestu, leheno endaian entrenatzen zen ta ibiltzen zen estu, baina orio data, behar genuke babestu, tira askorik ez du egingo baina pixurik ez du. Tira askorik ez du egingo, baina pixurik ez du. Beti hain plakota atletiko, beti hain dago gazteta, nunbait ezaio beharrain beste jaki iristen esteta. Txalupa gainen ezin da jarri, alako mutil pusketa, kaioren batek eramango du antxoa dala usteta. Kaioren batek eramango du antxoa dala usteta. Aurtengo silabara ez zara aurkeztu. Dena utzi nahi nuen gerokoen esku, ta neure deskantzua bidea erreztu, eta anai bezala lo pixka daurreztu. Udazkenean dator Euskal Herrikoa. Batzuk esango dute aspaldikoa, la urtean izan da deskantzu nahikoa, abenduko zita hori dut nik begikoa. Bigarren ez jantziko alduzu txapela. Joño zure ustea ez da hain ustela, baina jakin ezazu lehenengo bestela, hortako finalera heldu behar dela. Zuek umetan
gela berean egon zineten. Eta Maiane Aiza zen gelako guapena. Eta zan exitosena eta arroena. Eta dena ateratzen zaion ondo notak ere bai, dena zen berea, eta zurea ezerrez. Eta gorrotatu izan duzu barru-barruan urte guzti hauetan, eta beti pentsatu zu, noizbait bizitzak jarriko ote du emakume hori bere lekuan. Kontua Maiane, umetan bezala gerora ere etzaizula zuri asko hobeto joan bizitza. Eta dirurik ez, zerentziarik ez. Eta erabaki zenuen kaputxa bat erosi, pistola bat, eta behar bada banku batera joan, eta etzela izango hain zaila. Hartu duzu pistola, antzi duzu kaputxa, sartu zara Kutxabankeko sukursalean, joan zara lehiatira eta esan duzu, gora eskuak, hau lapurreta bata. Eta lehiatilean dago Aiza. Begiratu dizu begietara eta esan dizu, ai Maian ez, ze fuertea hau. Perfekzioa jartzen duzu praktikan, ni beti penaz eta betin biditan, jainkoan gixan zaude leku guztitan. Hain desberdinak izan garanitazu, oin pistola batekin zatoz jotazu, ene Maiane pena eman didazu. Eta pena ematen hemen jotazu, baina behingoagatik eidazu kasu, diru pixkat lapurtzen utzi zaidazu. Behingoagatik lortu duzu arreta, zure pistola soinu, zure iseka, ez diet nahi zipaioei deitu nahi eta. Ez zait inoiz tokatzen ta loteria, baina diru pixka bat eman egia, ta gero zuretzako bertze erdia. Lehen intsultatzen nizun ez urtaragi, baina orain bidea ja daukat argi, tori 1000 euro eta nik karma garbi. Bada hartu itzazu 11 arma, ta ikusiko duzu dutela xarma, garbi ezina data aizure karma. Baina orain bezabiz hemen sasoian, uste duzu zaudela zeruan goian, pistola hori lortuta tiro pitxoian. Keba bota behar dut tiro bat gora, eta zabaladila behingoz polbora, etor zaitez bisitan kalabozora. Eskolatik pasada nahiko denbora, eta tiro bat bota ezkero gora, 40 mintz zurekin gehiegitxo da.
Esan dugu, Bertsolari aldizkariaren 35. urteurrena dela, modu bereziren batean ospatuko duzue? Ez jai baten bidez, baina bai pixka gure komunidadeari eskainiko dizkigun bitartekoen bidez, eta hor, aipatu dugun bezala badugu bideo podcastarena, baina jauzi bat ere ematen saiatuko gara aurten. Guk urtero 4 ale atera izan ditugu urtaroi lotuak, eta aurten mantenduko ditugu, baina horretaz gain ale berezi bat ere ateratzen saiatuko gara. Gai garen urtean 5 ale ateratzeko. Eta, nik uste dute pixkat komunidadeari begirako lanketa horrekin ospatuko dula 35. eta 40 urtetakoa, eazten 40ko krisia, baizik eta loraldian harrapatzen ditugun 40 urteak. Komunitatea indartzeko aukeretako bat, arpidetzea da. Aukera eskaintzen duzu horretarako ere? Bai, noski. Gaur egun arpide bat urregorria da guretzako, eta hor bai eskaintzen ditugu modu ezberdinak, batetik badugu papeleko ediziora arpidetzeko aukera, baina atera genuen ere bere garaian arpidetza digitala. Eta orduan bai, gonbita egin pixkat aldizkariak egiten duen lana ezagutu, eta modu xume batean ekarpena eginez babestu ez gero, areta hobe. Zein dira Bertsolari aldizkariaren erronkak? Nik uste dute asmatu behar dugula, aipatzen dizuna, gure bertso mundu polifazetiko horren isla bat agertu dadila aldizkarian, edukiak kalidadez landu euskarri ezberdinetan, eta behar duguna da, babesten gaituen komunidade horrengana eta bertsozale komunidadearengana gehiago iritsi, horrek jartzen diolako nolabait zimendua etxe txiki honi. Zorionak, 35 urte hauengatik eta laster arte bainat. Mila esker zuei. Pertsonen kontzientzia era askotara irudikatu, ulertu edo modelizatu izan da, ez? Askotan engerutxoa eta deabrutxoa irudikatu izan ditugu, onaren eta txarraren arteko sokatira hori. Pertsona guztiek kontzientziarik duten ziurtatzerik ez dagoen arren, zuei erronka bat jarri nahi dizuet. Donald Trumpen kontzientzia zarete. Soto Aingerua eta Andoni Deabrua. Jendea errezeloz naiz daukan begira, nik Donald ikusten dut onenen neurrira. Urrea merezi du badauka diztira, gerrateak gelditzen saiatzen ari da. Zure aho hortatik lerdea eta bitza, etzera tipo oso azkarta anintza. Behin aipatu zendunez Groenlandia hitza, behingo zeure egiteko zeren zaizabiltza. Badakizu zer naizen nik beti nahi dut jai, Groenlandia ere aipatu nuen bai. Jendea ipini nahi nuen umorez blai, berez Groenlandia ez dut niretzat nahi. Baina ezin zaitzaket Donald goraipatu, zure lengo grinaura urtekin aitu. Irangoak gerra triste traza baitu, Nobel sariak asko rebajatu zaitu. Akabatu nitzake milioiak 3-4, botoi bat sakatuta dena eten rirrau.
baino ez dut bihurtu nainik mundua gau, tain zuzen horregatik jendeak maite nau. Lehen Donal bazen duen indarta sasoia, neurriz gora maitatzen dezu arrazoia. Alboratuz pereza ta etxeko batoia, garaia da ta behingoz sakatu botoia. Mitikoa da, tradatzea eta geratzea hor, baina txarrena? Bertsoa ahaztea. Nik hori da. Ateratzea, kantatzea eta esatea. Ez naiz ez. Errima ahaztea dira. Bai, guztik. Ez jakitea zer esan. Geratzea isilik eta gero igual esatea, kantatzea baino ez esatea ezer. Ez jakitea zer esan gaiekin, edo ez ulertzea gaia. Geratzea zurien. Ideia... Bai, ez aukita inspiraziorik edo. Ez jakitea nola hasi bertso bat azkenean. Mikrofonora urten eta kanta egiten hasita ez urtetia edo ez da gehiago izan. Bai, isilik geldiketia. Isilik geldiketia. Mikrofona horrean. Zurixian zen blanko. Ez urtetia bertsorik momentuen. Mikroa lurrera botatzea. Momentu txarrena petxo dut haintzin dela, Gentiak eson arketia adibez, esatia zuzen ez da onartuta sozialki edo bastante ez da hola ondo esan da, ez da hola ondo gina bertzori. Edo jakitea igotzen eta geisten, no? Hori da horrible. Baina gero esertzerakoan, pentsatzea, bertso hau, anuen egin hola, banekin anuen egin hola, eta ez dut hori eman, ez emarro oso frustrantea. Eskolartekoan pasatu zen, Behin baino gehiagoz aroa altxatu behar izan zen mikroa ondo jartzera, ez dakize, porque jendea zen oso altua, eta etzen iristen da etzekin nola funtzionatzen zuen mikroak eta... Eta frustrarik eta gai ala blokau eta gaketia denpora asko. Eta gizun nondik fan, nondik urten. Minutu batzuk lehenago pasatu oso gaizki, agurra kantatzen, lehenengo agurra da okerrena. Bai, edo egiten zara interesante horreta gero ez duzu ondo asmatzen geisten. Oso ridikul. Bueno, asteburu honek mila asmota helburu. Bueno, asteburu honek mila asmota helburu. Kasualitatez den arte, hemen jarraituko dugu. Kasualitatez den arte, hemen jarraituko dugu. Saioa ederra izan da ze sorte eta ze giro. Saioa ederra izan da ze sorte eta ze giro. Ta feminismoak noiz nahi batu gaitzala berriro. Ta feminismoak nun nahi batu gaitzala berriro. Ta mil esker feministei egitearen galdea. Ta mil esker feministei egitearen galdea. Bersoz indartu dadila emakumeen taldea. Bersoz indartu dadila emakumeen taldea.